Eta elkarrizketaren tartean gaur gurekin Tasio Erkizia, ezker abertzaleko kide eta militante historikoa daukagu. Tasio, Gabon? Gabon. Eta hasteko, behar bada azken egunetan edo azken asteotan, zurrunbiloak ia egunero badak ekarkigu zerbait, ia astebururo badirudi idatzitako gidoi bateko kapitulu berriren bat badatorla. Azkena Nafarroatik etorri zaigu, aurreko prozesuan ere bazirin hor egon zela giltza, batzuek esan zuten hortxe nolabait egon zela apurtu zuen edo desadostasun nagusia. Tira, harira etorrita, ezker abertzaleak egin du proposamena, Eusko Alkartasunari eta Aralarri, hau bai, hauteskundetara begira, esan izan da, prozesua ez dela hauteskundetara begira, ara asko zaratago dela, baina kasu honetan hauteskundetara begira, ez dakite, iritsi den erantzunek, zein presiotara duzue? Bueno, ezker abertzalea Nafarroan oso ondo ari da lanean, eta aspaldiko hilabetetan, herri joan dira, eta jendeari galdetu diote, etorkizune begira zein izan badian erronkak, jaso dituzte jendearen iritsiak, eta, gure ustez, izena, baino, importantiagoa da izana, edukia, egia. Beraz, ezker abertzaleak egin du planteamendu bat, ez izen bati begira, baizik eduki batzu begira. Alegia, Nafarroan ezinbestean behar dugula aldaketa sozial eta politiko bat, eta horren inguruan ja nortzuk dauden prest urrez batzuk emateko. Urrez batzuk emateko ez bakarrik gobernuan egoteko edo postu batzuk okupatzeko, baizik eta gizartea eraldatzeko, eta gure ustez Nafarroan momentu honetan sekuestratuta dago. Sekuestratuta dago espainolisten aldetik, eta ez dute nahi Nafarroko herritarrei, gizarteari, iritsirik ematen utzi nahi, eta beraz guk uste dugu badala ordua, nahi hori jaso eta eraldaketa bat proposatzeko, eta ezinbestean Nafarroak bere etorkizuna erabakitzeko eskubide hori Euskal Herriaren baitan kokatu eta aurrera pausoak emateko. Behi hori, zehazki, esan dugu Euskal Alkartasuna eta Aralarri egin zitzaion, eta Nafarroa Bairen kasuan badakigu hor beste zutabe bat, batzar kanpoan geratu baina Eusko Alderdi Jeltzalea dela, Nafarroan ez da Bizkaian izan daiteken alderdi handia, baina deia behin etzaio egin zerbaitegatik? Bueno, gure gatik ez dago inolako arazorik, baldin eta nahi balima da Nafarroen egoera aldatzen lagundu, prest gaude edozinekin. Baina alderdi jeltzaleak behin de berriro mespreziatu egin du gure proposamena hori, eta behin de berriro esan du Nafarroa baien ezker abertzaleak ez dago inolako tokirik eta bar. Orduan, batek ez badu nahi ezker abertzaleekin elkarlanean aritu, normala da ezker abertzaleak Aralar eta EAri proposamen bat egitea. Eta guri dutzen zaigu, erantzuna, zabala izan dela. Eta ateak beraz, irekiak daude, eta etorkizuna egin beharko da. Eta nahi balima dugu benetan Nafarroan, hauteskunde batzuek benetan erabili aldaketa sozial eta politiko hori bideratzeko, ezinbestean gure ustez ezker abertzaleekin kontatu beharko dute, eta gu prest gaude, edozinekin kontatzeko, baina borondatea duten edozinekin. Hala ere, kostatzen da, olako proposamen bat aurreko, esaten dena, sukalde lanik ez baldin badago, Gernikako hitzarmena ez daudete hirurak ere, nolabait pentsatzekoa da aurretik, olako proposamen bat publiko egin aurretik ere egongo zela kontakturen bat, edo? Dudarik ez, eta aspaldiko hilabetetan elkarlan zabala egiten ari gara Euskal Herri mailan eta noski Nafarro mailan ere bai. Eta hori ez da bat batean sortzen den iniziatiba bat, baizik elkarlan baten ondorioa. Orain, hauteskunde begira guk oso garbi dugu ze eduki izan behar ditun, horrelako sujeto hautesle batzuk. Eta orduan, sujeto horrek bereganatu behar du ezkerreko ikuspuntu bat, eta gero Nafarroaren eraldaketa sozial eta politiko hori, eta baita ere prozesu demokratiko baten aldeko apostu garbia. Eta hala ere, aipatu zuen, behintzat bi alderdi horiek, ez Aralarrek ez Eusko Alkartasunak, aterik ez diote itxi, aipatu duten Nafarroa bai hor dagoela, baina okerrezpan dago, Patxi Zabaletak berak, aipatzen zuen argian hilebi ez dira izango, hiletardien bere hasierak hartan behintzat, apustu izango litzatekela, biak ere joan alizatea eta hauteskunden ostean elkartu alizatea, hori zen
orduan behintzat iradokitzen zuen bideetako bat, eta badirudi oraingoz behintzat Aralarrek argi daukala Nafarroko lehendakari gaia, Patxi Zabaleta bera izango dela. Horretaz oraindik ere dena dago hitz egiteko edo... Bai, batzuk aspaldidanik ari dira klabe elektoralean soilik planteatzen. Eta gu haratago goaz. Eta haratago goaz alde batetik prozesu demokratikoa bultzatu nahi dugulako, baina bestetik Nafarrorako proposamen sakona egin nahi duke lokuz gizarteari. Ez nolabait hauteskundeetan bukatzen den proposamen bat. Baizik eta aurrera begira, Nafarroa sekuestratuta dagoen, Nafarroa hori nolabait askatzeko bidean, indarra egiteko eta lana eta borroka egiteko prest dagoen mugimendu zabal bat sortu nahi dugu. Eta guk proposamen hori egiten dugu nahiz dugu, bakarrik Aralar eta EAR egiten. Hori baina gero egiten dugu gizarteari oroak. Eta gizarteko eragile guztiei. Eta beraz, guri dutzen zaigu, olako proposamen zabal batek baduela etorkizuna. Aipatu duzu, edo aipatu dugu, nola klabe elektoralan ibili diren, eta susmodoko baten batek prozesunetan Espainiari besteko beldurra ez ote dion, abertzalen arteko gatazkei, ez dakit pertsonalistak ere ditu, edo horrelakoek, kasu baterako, hori bideratuko alitzea lehendakari gaian hori izangoen, eta horrelako hau da, beharrezko altuera hori ez izatea egoerak eskatzen duen. Uste duzu, alderdi guztiak eta alde guztiak badaudela uneak eskatzen duen horri erantzuteko moduan? Bueno, nik uste dut hori eginean demostratzen dela. Eta beraz, pausuz pausu, bakoitzak demostratu beharko dugu. Guri, irutzen zaigu, Nafarroa baik adibidez, ez duela ikuspegi zabala hori eta nazio ikuspegi hori eduki. Alege, Nafarroa baik, orain duela 4 urte eskaz. Hauteskundeetan emaitza honak lortu zituenean, berera hasi izan printzipio rebajatzen, eta esanaz, ez guk ez dugu zalantzan jartzen amejoramendua, guk ez dugu jartzen zalantzan oraingo marko juridiko politikoa, eta gu prest gaude PSOE-rekin, hori guri dutzen zaigu ez dela serioa, eta gu dutzen zaigu momentu enten zalantzan jarri behar dela amejoramendua, noski. Amejoramendua da Nafarroa sekoestratzen duen nolabait ordenamentu juridiko politikoa, eta beraz hori zalantzan ez badugu jartzen, beti gongera katibu. Eta beti gongera beste batzuen menea. Eta gu uste dugu pauso batzuk eman behar direla. Eta gu badakigu ez dela hori gauetik goizera egiten. Eta ez dela legealdi bateko prozesua. Ez dugu sinesten bat-batean, orain izan behar garanik iraultzari izugarriak eta goitik bera aldatu behar degunik edo proposatu behar degunik alartzea goera, ez. Baina norabidea oso garbi eduki behar dugu. Eta norabidea izan behar da, Nafarroak izan behar duela askatasun osoa, Euskal Herri osoak izan behar duela askatasuna, bere etorkizuna erabakitzeko. Eta beraz, hitzat erabakia herriari eman bazaiola. Eta bera, hor badugu, aurrera pausu nabarmen batzuk emateko biharra, eta hori da guk planteatzen duguna. Baina ere, zuk ere badakizu nolabait, batzuek, hain justu ere, Nafarroak izan zuen arrakastaren giltzetako bat, behar bat klabe abertzalea moderatzeari egotzi izan diotela, eskuinarekin asarre dagoen sektore progresista, jo dezagun baskista, baina abertzale ez daukanak limurtzeko, seduzitzeko estrategiak eta nabarmendu izan dituzte, edo horri garrantzi eman izan dituzte. Ez dakit, azken sektore guztiak erakartzeko moduri badagoen, edo... Bueno, guk uste dugu hemen harin joan nahi duenak ibilbide oso laburra duela. Eta gure dutzen zaigu hemen Euskal Herriaren geroa eraikitzeko planteatu behar degula prozeso luze bat, eta hemen maratoi luze baten aurrean aurkitzen gera. Eta beraz, epe laburrera jokaldiak egitea ez du balio, baldin eta luzera begirako ikuspegi bat ez badago. Bai, gu pausuz pausu joan behar gera. Gu badakigu ez dugula etorkizune begira planteamendu luzeak egitea ez da nahiko. Baina pausuz pausu joan behar dugu norabide oso argi batekin. Eta norabidea ez da Espainian asimilatuak izatea edo Espainian gustura sentitzea, baizik eta Euskal Herri batu batean gustura sentitzea. Aipatu duzu, eta ja Nafarroko gaia albo batera utz dezago, baina pausuz pausu joate horretan, eta etorkizunera begira,
baina badirudi kasu baterako Brian Currinek, Hego Afrikako bitartekari aski ezagun bihurtu zaigun bitartekariak, nahiko urrats zehatzak aipatu zituen joan den ostiralean, besteak beste, eta sueten egiaztagarria eta beste adjektibo batzurekin sueten hori definitzeko emango zuela. Batzuek ilusioa beinipen bai ekarri, beste batzuek nabarmendu da aipatu dute, ez ote zuen ez dakit datu gehiegi eman, edo kasuetan behar diskrezioa ez ote zen gorde. Ze impresio? Bueno, gure ustez impresio onak. Gure dutzen zaigu hitz batzuk bustanatik hartuaz, manipulazio oso erraza dela, edo azpimarratzeak gehiegi hitz batzuk kontestualizatu gabe. Eta beraz, elkarrizketa batetik eta daiteke konklusio bat edo beste bat segun nola erabiltzen diren. Baina oroak gure dutzen zaigu oso positiboa dela, nazioarteko harreman talde hori martxan jartzea, eta oso importantia dela, nazioarteko harreman talde hori oso eduki edo egin behar edo egin gizun zehatza eta politikoki edukiz beteriko planteamendu bat egitea. Alegia, planteatzea bere eginkizunen artean eta lehentasuna izan behar duela alderdien arteko mahai bat sortzea, benetan, esan nahi du, prozeso demokratikoa hori bete-betean heltzen diola. Eta guri iruditzen zaigu, oroar positiboa dela proposamen horiek, eta iruditzen zaigu, babes importante ematen digula, hain zuzen ere Ezker Abertzaleak modu bere aldetik bultzatzen ari den prozeso demokratiko eta herri honetan hainbat eragile sozial eta politiko bultzatzen ari direnak. Imanol Muruaren Loiolako egiak liburuan ikusi genuen, aurreko prozesuak ere izan zuela dimentsio nazioarteko bat, Estatu Batuetako Fundazioak, Suitzakoak, Norvegia eta bar, baina nolabait ezkutuan edo gorden ziren, gero nahiz eta gauza batzuk aski publikoak izan. Oraingoan berriz, nazioarteko dimentsio hori, ia etengabe daukagu, berariaz izan da hori, ikusi da garrantzi berezia daukala gaia nazioarteratzeak edo? Guretzat noski berariaz ez da izan. Gure ustez garrantzi berezia du nazioarteko eragileen bultzada. Beti ere kontun izanik, hemen beste batzuk ez digutela bideratuko herrian dugun arazo larri hau. Gu izan behar gara, Euskaldunok izan behar gara gehien lehenik da bat. Eta gehien bultzatu behar dugun eragileak. Baina, guri bai iruditzen zaigu, nazioarteko hainbat eragile eta hainbat persona ezagunek funtzio importante bat bete dezaketela, eta momentu honetan ari dira betetzen, eta iruditzen zaigu etorkizunean ere eragile importanteak izango direla. Hor, kazetariok agenda termino de hitza erabiltzen dugu ez, zer dagoen agenda, azken urteotan Afganistan eta gote Irak dagoen bezala, Euskal Herriak ere kokatu behar du zentzu horretan nazioarteko potentzien edo agendan. Ez da lehenengo baina nerongo biztan da, baina beste agenda horretan euki behar du lekua. Dudarik ez, eta nik uste dut Europan jadanik baduela toki bat, eta gero toki importanteagoa. Eta mundu mailan bere dudarik ez, 3 milioiko herri bat gera, eta munduan arazo larri asko daude. Eta orduan ez dugu pensatuko batean hemen izango gala munduaren zilborra. Ez. Baina bai uste dugu zentralidade importantea eduki dezakela Europan eta oroak munduan. Justo ere, Imanol Muruaren liburura itzulita horra aipatzen ditu, ez Arnaldo Otegirekin egitzen dako elkarrizketetan, Eskoziako klabea, Kosovokoa eta nolabait, okerrezkan nago Suitzan dagoenean aipatzen du Otegik, jabetzen dela nolabaiteko bitartekari, edo jende neutroaren aurrean Ezker Abertzaleko mezua oso erraz defenditzen dela eta aldiz estatuarenak aurreritzi gabe askoz defentsa ahulagoa daukala. Dudarik ez, gu kanpo harremanak zenbatak zabalagoak izan eta elkarrizketa gehiago eduki kanpoko munduko beste hainbat eragileekin, konturatzen ari gara esaten digutela, baina zuek arrazoi osoa duzue. Eta zuen planteamendua guztiz parametro demokratiko eta planteatzen duzue. Beraz, zuen etorkizuna handia da, baldin eta indarra biltzen baldin badituzue gure herrian. Beraz, guk neurriz kanpo beti ere hartu gabe, ikusi dugu eta deskubritu dugu
hainbat eragileen aldetik badagoela Euskal Herriarekiko jarrera positibo bat. Hain zuzen ere ikusten duelako oso defendiblea dela, ezker abertzaleak, eta oro har Euskal Herriak, Euskal Herriko demokratak oro har, defenditzen duguna. Alegia, bide demokratikotik, gu defenditzen dugu gure soberanatasun osoa, gure burujabetasun osoa. Eta gure etorkizuna geuk erabakitzeko eskubidea defenditzea hain da demokratikoa, Europarrak edo munduko begiraleak eta eragileek esatu dutela, baina ze eragozpen eduki dezake estatuak zuen prozesuaren aurrean. Hain zuzen ere ikusiz guk arrazoia dugula. Eta arrazoi horrek Europaren aurrean izugarrizko indarra eta munduaren aurrean izugarrizko indarra duela, horrek animatzen gaitu, ikusten dugu, eragile internazionalak edo nazioarteko eragileak ere badutela zer eginek eta gainera importantea. Eta bide hori egiteko, bai etxean, bai kanpoan, borroka armatuaren fasea gaindituta egon behar du, borroka? Ezker Abertzaleak oso garbi esan du, egin du hausnarketa sakon bat, eta esan du gure bidea soilik bide politiko eta demokratiko erabiltzean datzala. Eta guri dutzen zaigu hori dela bide egokiena eta bide eraginkorrena, hain zuzen ere estatuari arrazoiak edo aitzakiak kentzeko. Estatua oso posi dago, oso eroso dago, hemen parametro antiterroristetan planteatzen bada Euskal Herria eta estatuen hartako dagoen arazo politikoa. Eta guk behar dugu hain zuzen ere, arazo hori termino politikoetan planteatu, parametro politikoetan planteatuz gero, beraiek ez dutelako zinolako arrazoirik, eta Euskal Herriaren etorkizuna gerote indartsuago agertzen dalakoz nazioartean eta Espainiako estatuen aurrean ere bai. Baina justu ere, zuke irakurko zenituen albiste askok eta askok nabarmendu nahi izan dute, Ezker Abertzalean egon izan ote diren tentsioak eta estrategiarekin bat ez datorren jendea eztabaidak eta bar, eta gero beti esaten dena. Norbaitek bere bidetik joko balu, ze jarrera hartuko luke Ezker Abertzaleak? Ezker Abertzalean beste edozin alderdietan bezala zen, noski egon direla, eta daude edozin bidegurutzetan planteamendu ezberdinak, eztabaidak, eta ikuspuntu ezberdinak ere bai. Baina Ezker Abertzaleak oso garbi dauka, hartua duela. Erabaki oso garbi bat, eta beraz guztiok zor diogula errespetu bat, gehiengo osoaren erabaki honi. Eta batak esaten du bestea, eta batez ere Rubalcabak, aspaldeko urte honetan, behin da berriro, ari da mamu hori zabaltzen, Ezker Abertzalean pensamendu ezberdina daudela, zatiketa egongo dela, hori da beraien deseua. Hain zuzen ere, hori da beraien helburua. Ezker Abertzalean zatiketa bat sortzea. Eta gure helburua da Ezker Abertzalea modu bateratuan, helburu garbi batzuen inguruan biltzea, hori dagoz gure indarra. Eta guk bildu behar dugu Ezker Abertzalea eta bildu behar dugu alden neurrian Euskal Herria gehiengo oso zabala dugulakoz, hain zuzen ere Euskal Herriaren etorkizunaren alde apostu egiten dutenak. Hain justu ere, badirudi, ez dakit azken aldien Espainiako gobernuen jarrera begira, pausu bat aurrera, beste bat atzera, ondo ulertzeko ez dirudien zaila den bide horretan ikusten dugula, egon dira operazioak, tortura salaketak egon dira, espetxeratzeak, baina era berean ikusi ditugu nolabait lerro artean irakurri nahi izan dugu, ontzat ematen dutela Ezker Abertzaleak hartu duen bidea, Zapaterok berak momentu baten Otegiren elkarrizketari buruz ere esan zuen, horrelako zait, ez du buruz ondo goratzen, baina bide honetik zijoala, ze baloratzen nola ikusten duzu Espainiako gobernua egiten ari dena? Azken urte honetan PSOE eraman du politika oso itxia, eta behin da berriro Rubalcabaren hildua ikusten da, eta Rubalcabaren hildua da, eta esan zien Euskal Herriko beste alderdiei, ez zaio inolako sinesgarritasunek eman behar Ezker Abertzalearen iniziatiba politikoei, eta areago, alda neurrian distorsionatu eta manipulatu egin behar da mezu hori. Beraz, horretan, darrai Rubalcabak eta beste hori. Dena den, PSOEk bai aldatu du bere mezua,
Baina aldatu du modu oso formalean, eta gure ustez modu eskasean. Egon dira, aitorpen batzuk, beste erremediorik ez zutelako. Ikusten zutelako Ezker Abertzaleak gizartean sinesgarritasun bat zuela, eta beraz beraiek ezin zutela jarraitu esanaz. Ezker Abertzalean ez da ezer aldatzen ari, eta Ezker Abertzaleak ez du ezer proposatzen. Hori hain zein sinesgaitza, orduan aldatu behar izan duela mezua. Baina funtsian, guk PSOE momentu honetan PP-ren morroi ikusten dugu. PP eta beste indar faktiko polizial batzuen morroi. Zuk lertu dezakezu Felipe Gonzálezek Ezker Abertzaleari buruz zerbait esan duenean, polizien sindikatu batek atentzio deitzea presidentiari esanaz, ezin duela esan hori Ezker Abertzaleari buruz? Benetan sinesgaitza da hori. Eta ulertzen duzu PPek behin da berriro markatzea PSOE-ri zer egin behar duen Ezker Abertzaleari buruz? Edo ulertzen duzu politiko batzuk izatea Ezker Abertzalea ez da egongo hauteskundetan. Zuek nok zerate hauteskundetan egongo den edo ez esateko. Zuek bakarrik esan dezakezue zuen desegoa, hori da esaten duzuena. Zuek bildur zerate Ezker Abertzalea hauteskundetan egotea, zuek bildur zerate Ezker Abertzalea politika gintzen egotea, hain zuzen ere badakizuenakoz ez duzuela arrazoi politikori defenditzeko, eta bilduk zerate konfrontazio, nolabait proiektu politiko ezberdinen arteko konfrontazio hori bilduk zerate. Eta, bueno, PSOE hor dago. Hor dago oso loturik ikusten dugu, oso menpekotasuna handiaz PP-rekiko, eta oso menpekotasuna handiak beraiek nolabait aupatu dituzten, goratu dituzten indar fascista askorekiko. Eta hala ere, aipatu duzu ez, nola batzuek legez kanpo ilegalizazioak eta norra egongo hauteskundetan da norrez, nabarmentzen ari diren, nire atentzia mantzian duela 2 egun okarezpanago, El País egunkarian, idazten zuen olako analisietako baten, Arnaldo Otegin epaiketari guztari ziren, nolabait azken epaiketa hori, hain justu ere, anuetako proposamenagatik terrorismoa goratzea leporatu, eta ez dakit 2 urteko eskaria ote zeukan nolabait, gutxitu egiten zuen, eta nabarmentzen zuten, hori txikikeri batzela, datozen hiletan dauden epaiketen aurrean, eta okerrezpanago, edo lerro arte ulertu baldin manuen, bain justu ere Arnaldo Otegi eskatzeko kanpainari frenoa jartzeko asmoz esan ez bezala, oraindik baditu beste 2 epaiketa, eta 2etan ez dakit, baten behin 10 urtetik gorako eskaria dauka, beraz, Arnaldo Otegi esaten bezala, luzerako dauka, edo ez dakit horrelako horik sumatu duzuen, edo iritsi zaizuen? Horrelako sumatu biztan dago hildu hori, biztan dago. Alegia, PSOEk, oraindik PSOEk ofizialki jarraitzen duen hildua da presoak estutu, torturak areagotu, politika gintzen ari diren gazteria xautu, eta Ezker Abertzalea lotu, eta Ezker Abertzaleko buruzagitza guztia kartzeleratu. Hori da beraien eskema. Eta horrela, pentsatzen dute, egoera erresago batera helduko direla. Ikusten dute oker dabiltzala. Baina horretan darraite, behin da berriro. Beraz, gu ez gara agitzen. Eta dudarik ez dago, Otegi, hor daukate rehen bat bezala. Lotuta daukate hor, uste dutelako horrela, Ezker Abertzaleari indar handiak kentzen diotela. Eta noski, Otegi bere familiari kalte eta mina handia ematen diote, dudarik ez. Eta guri ere bai. Eta hainbeste gazte detenituz, sufrimendu areagotu egiten dute gure herrian. Eta presoekiko jarrera maltzurra horrek noski mintzen duela herri hau. Baina uste bali madute, horrela, guk atzera joko dugula, edo gure bide aldatuko dugula oso oker dabiltza. Beraiek nahi dute Ezker Abertzalearen zatiketa, eta ez dute lortuko. Eta nahi dute nolabait desagertu arazi esenatoki politikotik Arnaldo. Eta badakizu zer lortuko duen estatuak bere jarrera honekin. Arnaldo handiago bat egingo dute.
Eta Arnaldo lidergo bat egingo dute gure Euskal Herrian. Herriak badakidelako aitortzen jendearen koherentzia eta duintasuna, eta bide horretatik gu badakigu hortik joku dutela, eta badakigu oraindik gainera luze joku dutela bide horretatik. Ez gara engainatu behar era horretan, baina ziur gaude guztia hori beraien kalterako izango dela eta Euskal Herriarentzat izango dela aurrera pauso bat. Jendeak badauka itxaropena, Arnaldo Otegi aski laster behinepen libre egongo dela. Hori errealitate bada, jendeak espero du. Prozesuak kanpotik eraman aliz. Bai, nik ere espero dut. Baina oso bildur naiz, Rubalcabaren bide horrek irabaziko duela eta asko sufritu araziko digutela. Espero dut eta nahiko nuke benetan Arnaldo lehenbailen gure artean ikustea. Baina aldi berean, estatuaren hildo gogorra hori ikusiz, oso bildur naiz, ez ote duten oraindik hainbat hilabetetan edukiko kartzelan Arnaldo eta beste asko. Azken kontu bat, nolabait badirudi gidoiak ukatzea zekarrela, aipatu dituzte bai Euskal Herriko hedabide batzuek, PNV-ren ingurukoak batez ere, eta gero Espainia aldekoek ere, ezker abertzale eta alderdi sozialisten artean kontaktuak, elkarrizketa dena delakoak ondela, biei ere ukatzea dagokizu, behar hala izango da, baina nolabait sinestezina dio komunikazioari behin ez egotea. Nik uste dut prozeso guztietan egoten diala komunikazioa, eta gu hasieratik esaten ari gara beti egon dela komunikazioa, guk ez dugu esango ze eratakoa eta ze nibeletakoa, eta guri iruditzen zaiguna da oso tristea, kasu honetan gaina PNV inguruko komunikabideak eta Urkulluk bereziki, Urkullu betetzen ari dan funtzio guztiz penagarria dela. Hain zuzen ere elkarrizketa bultzatu beharrean eta isildu behar dena, ari dira behin da berriro agiatzen hori, eta nolabait erabiltzen hori interes partidista baten ikuspuntutik. Eta iruditzen zaigu PNV-ek prozesu guzti honetan papel oso importantea du. Oso importantea. Herri honetan presentzia elektorala handia duelako. Hori ezin zaio ukatu. Eta guri iruditzen zaigu PNV-ek baduela aukera ezin hobe bat historiara pasatzeko bere tokian egoten dakien alderdi bat bezala. Baina aukera hori berriro ere galtzen ari da. Galtzen ari da. Batez ere Urkulluren jarrera penagarria da. Penagarria da. Eta behin da berriro ari da Rubalcabaren morroi izaten eta Rubalcabak esaten diona nolabait adierazten gure herriari. Eta azkena, esatea nolabait polizien iturrien arabera, ezker abertzalean batzuk etak ez duela nahi pakea eta horrelako gauzak, iruditzen zaigu duela orain urtebete, Rubalcabak egin zuen joku zikina berdina, orain urtebete beranduago ari dela Urkullu egiten. Eta iruditzen zaigu ez dago kiola funtzio hori Urkullu hori. Gu kritikatzen dugu zorrotz Urkullu, baina aldi berean eskatzen digu bete dezala bere funtzioa. Eta bere funtzioa guk ez digu esaten bete behar duela gure alde ez. Berari dagokio herri honetan prozeso demokratiko bat bultzatzea. Eta ez zubilana egiten PSOE eta ezker abertzaleen artean, ez, guk ez dugu nahi zubilana ez. Gu nahi dugu bakoitzak betetzea, eragile bakoitzak bere funtzioa. Eta Urkulluri dagokio bere funtzioa, eta bere funtzioa da momentu honetan Madriden exigitzea, Euskal Herrian badagoela prozeso demokratikoa martxan, eta prozeso demokratiko hori itxo biharrean behar duela erantzun. Eta ezker abertzalean aldetik planteatzen da behin da berriro prest gaudela giza eskubide guztiaren defentsa sutsu egitea, beraiei dagokio estatuari exigitzea, estatuare prest egon dadila giza eskubide guztien defentsan. Eta ez du balio torturaren aurrean, gazte mordu batzen detenzioen aurrean, presoen egoeraren aurrean, beste aldera begiratzea.
PNV busti egin behar da, eta PNV implikatu egin behar da, hain zuzen ere modu positiboan. Guk implikatzen dugu, esatzen dugu eta eskatzen dugu, modu positiboan implikatu behar dugu, eta berriro esaten dugu. Ez gure funtzioan, gure mesedetan, ez. Euskal Herriaren mesedetan, eta berari, edo beraieri, dagokien funtzioa beteaz. Baina hain justu ere amaitzeko, ez dakipa, urrengo Gipuzkoako aldun nagusia ezker abertzaleko izango ote dan, eta holako beldurrak ere egoten dira. Bueno, bildurrak normala dira, baina ez da zilegia, bildur politikoagatik, herri baten etorkizunere ateak istea, edo ateak zabaltzea oztopatzea. Beraz, uste dugu, bakoitzak bete behar duela bere funtzioa, eta bere interes partidistaren gainetik, herriaren interesa jarri behar dira. Eta hor ikusten da, personen eta alderdien duintasuna eta alderdien kategoria hor ikusten da. Eta ziorkizia denbora joan zaigu, eskerrik asko gaur gauean gurekin egoteagatik. Bueno, eskerrik asko zueri, eta nahi duzun arte.